Aurten pandemia dela eta urtea epizka berezia izan da. Normalean ekarri izan ditugu bi talde eta hemen garela konbertan eskola batean egiten ditugu. Montatzen dizkigu gukoeak, beraiekin egoten gara egunero, janaria eta ematen, eta beraiekin kontaktu zuzen bat. Aurten COVID-a dela eta ba, eskolatara ekartzea ezinezkoa zen. Eta garai berdinetan Portugaleteko Elaia Laik bai antolatzen duenez bere jaialdia, kontaktuan jarri ginen, beraiekin iazelan egingo zuten. Orduan eurek bai moldatu behar izan dira, taldeak aurten gitxiago eta hotel batera ekarri, eta orduan, ba, bueno, egin duguna da, konpartidu pixka taldeak, guk egun batzuk hartu, berak beste beharreik beste egun batzuk, eta normalen ekarri izan ditugu bi talde bakarrik, baina orduan, aprobetzatzen egoera ezberdin hau, ba, zerbait ezberdin egin dugu, bai. Gaur, Senegal eta Poloniako taldeak izango ditugu gure dantza taldearekin batera, eta bihar, aldiz, Peru eta Irlandako dantza taldeak. Folklore bizian, galdakoz aparte, Bizkaiko herri ezberdinetan egiten izaten dugu. Urtero, herriak batzuk pijoa dira, beste batzuk aldatzen ditugu. Urte askotan zara Arrigorriagaz egin izan dugu, baina urte nuen ezin ez da posible izan, baina adibidez Sopelakoak aurten prest egon dira. Egon gara urte batzuk beraiekin egin gabe, oin berriro be, orduan ba, bueno, aldatzen goaz eta lortu izan dugu, bori, galdakotik kanpora bebai pizkaz, folklore bizian luniko Sopelan bakarrik egin izate. Usan solon bebai zaio bat egingo da ostegun honetan, baina ba, bueno, normalan bori Arrigorriagan egin izan dugun zaioa ezin dugu egin, baina bueno, jarraitzen dugu urtero ba, pizkaz aldatzen da, ez da gauza oso fijoa bez. Denbora askoan zehar geldirik egon gara, ezin izan dugu ensaiatu, ensaiatzen hasi ginen hanbe, taldetzekietan zein pertsonatakoak, musikoak gu baino hilabete bi berando, ez da gizema denbora berando hasi ahal izan ziren, eta aurten ba, ikusita guraldea be, esan dugu, bueno, kultura seguro da, horrelako plaza handi batean egin dezakegu, distantzia, segurtasun distantzia handiak dago jendean artean, dano maskarilerekin, aforoa kontrolatua, eta ba, bueno, ba, uste dugu, posible dan enean plazan egitea asko zoe danez eta guretzat beha tranquilidadea ematen digu ikustea hori. Jendea zenbat jende datorren, betetzen ari direla formal eta txukun eskatzen dizkigun gauzak eta horrekin ba, bueno, kulturaki aurrera jarretzen duen ze geldialdi oso handia izan du. Bai musika ekipa montatzen diguna, bai estenatokia eta deitu genienean postu zinan pile bat, ze horrik sufri dutena, oza, kultura sufritu duena ezin dugu imaginak zelako da. Gut dantza taldean ikusi dugu, reaktibatzea taldea berriro be dantzan ensaiatzen eta ohitura hori hartzea urte eta piku geldirik egon ostean oso zaila izan da, baina bueno, badiri kultura berriro jendea gogotzu dagoela eta kulturarekin aurrera egin behar dugu. Eta gure euskal kulturarekin gogor aurrera. Printzipez ez daukagu ezer berezirik pentsatuta. Garaia heltzen denean antolatzen azten garenean ikusiko dugu. Espero dugu ja egoera berezi hau ez egotea. Igual animatzen gara bi talde karri beharrean bat talderen bat gehiago ekartzen. Baina bueno, hori pixkat hurrengo urterako antolatzen azten garenean orduan ikusiko dugu. Ia zer da hoberena edo zer egin dezakegun.
Ezkerrak, halaber, Senegaletik etorri den jamu taldeari,